atmosfera, geosfera, hidrosfera, biosfera, atmosfera, kanpoaldeko geruza da geosfera, lurraren gaina solidotik planetaren erdiguneraino iristen da, hidrosfera, ur geruza da, eta lurraren ia gainazal guztia estaltzen du, biosfera, lurreko atmosfera, kanpoaldeko geruza da, geosfera, melokotoia bezala da, hidrosfera, ur geruza da, biosfera, animaliak, landareak eta gasosareak osatzen dutena. atmosfera, zer da? Atmosfera kanpoaldeko geruza da, eta gasez osatuta dago. Geosfera, zer da? Geosfera harriz osatuta dago, eta lurraren gainazal solidotik erdiguneraino iristen da. Hidrosfera, zer da? Hidrosfera ur geruza da, eta lurraren ia gainazal guztia estaltzen du. Biosfera, zer da? Biosfera lurreko izaki bizidun guztiek osatzen dute. Atmosfera kanpoaldeko geruza da, geosfera harriz osatuta dago, hidrosfera ur geruza da, lurraren gainazala estaltzen du, biosfera lurreko izaki bizidunek osatzen dute. Atmosfera, geosfera, hidrosfera, biosfera. Lurra, hainbat geruza osatzen dute, atmosfera, geosfera, hidrosfera, biosfera, atmosfera, gure planeta inguratzen duen gas geruza da. Geosfera, lurraren izaki haritsua da, eta esfera itxura du. Hidrosfera, planetako ur geruziak osatzen dute. Biosfera, izaki bizidun guztiek osatzen dute.